Marretatik 6etara bitartean eta 2637 errepidean Goierrin, Algortan, Erreia moztuko dute Bilborako noranzkoan aprilaren 5 arte, asteazkenera arte, gaueko 10 eta goizeko 6 bitartean. Hala ere, gogoratu, informazio gehiago bizkaia.eus atarian. Grebara deituta daude gaur, Nafarroako irakaskuntza publikoan aritzen diren 10.000 langileak. LAB, Steilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek ikasturte honetan deitutako bigarren mobilizazioa da. Hezkuntza publikoa greban da beraz Nafarroan. LAB, Steilas, UGT, ELA eta Comisiones Obreras sindikatuek deitu dute eta protestan izan dira hezitzaileak exigitzeko ratioak jaitz ditzatela, lankarga arindu diezaietela, soldata igo eta behin-behinekotasuna murriztu dezatela. Nafarroako gobernuak emaniko datuen arabera, 2024 irakasle batu dira lan uztera, lantaldearen 21,3%. Sindikatuen arabera, grebak eraginare handiagoa izan du 1,55%. Gabon, Nafarroan garela Volkswagenen Iruñeko plantako zuzendaritzako kide batek, Alfredo Morales langileen batzordeko presidenteari iragan astean jakinarazi zion auzitan dagoela bateriak muntatzeko lantokia landabenen ezarria alizatea. Erabaki hori ez dela Iruñean hartuko gaineratu zion. Auto elektronikoranzko trantsizioa zaila izango dela jakinik ere, konpromiso hori hartua zuen Volkswagenek eta atzo langileen batzordeak salatu zuen emandako hitza ez duela bete. Adierazpen aurrean, langileen batzordeko 5 sindikatuak elkarrekin agertu ziren, azaldu zutenez, jakinaren gainean zeuden auto elektrikoranzko trantsizioa basamortuko zeharkaldia izango zela, baina asteartean zuzendaritzak emandako datuekin harrituta agertu ziren. 2024ko apiriletik aurrera Polo modeloko autoak egiteari utziko dio enpresak. Bestaldetik, LAB sindikatuak Nafarroako gobernuari leporatu dio, parlamentuari eta sindikatuei eskutatzea gaixotasun arrunten kudeaketa mutualitateen patronalen esku uzteko estatuko plana. LAB sindikatuak salatu duenez, dokumentu hori Espainiako gizarte segurantzaren eta mutualitate pribatuen elkartearen artean adostu da, eta erkidego bakoitzari eskualdatu zaio dagokion osasun sailaren eta mutualitateen ugazaben artean gauzatzeko. Ohar batean azaldu legez, akordio horren arabera, mutualitateekin zerbitzuak kontratatuta dituzten enprestako langileen kasuan, bajan daudenean mutualitate hoien esku geratuko lirateke kontingentzia arruntak. Azken finean, langile guztion osasun integrala, hau da laneko zein gaixotasun arruntak mutuen esku uzten duelako. Beste modu batera esan da, hemendik aurrera lan produktiboa egiten dugunok izango genuke arreta pribatu bat mutuen bidez eta gainontzeko gizartea, hau da aurrak zein helduak osasungintza publikotik izango zuten arreta. Hau oso larria da eta azken finean lortuko lukena izango zen orain arte izan dugun logika aldatzea, ez? Hemendik aurrera irizpide medikoa izango da ahalik eta lasterren enpresetara itzultzea eta ez aldiz gure osasuna zaintzea eta ondo sendatzea. Eta Gipuzkoan Osakidetzak azpi kontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek 5 urte daramatzate hitzarmenik gabe eta enpresekin hainbat bilera burutu dituzten arren salatu dute hasieran bezalaxe daudela. Hori dela eta LAB, UGT, Comisiones Obreras, ESK intersindikalak grebara deitu zuen martxoaren 20an atzoko egunera arte. Gauzak horrela, grebaldiaren balorazioa egiteko Naiara Carvajal, LAB sindikatuko Gipuzkoako garbiketako arduradunarekin hitz egin dugu gaurkoan. Azpimarratu nahiko genuke greba honetan enplegu sailak ezarritako zerbitzu minimoak salatu nahiko genituzke, izan ere zerbitzu minimo horiek
gure greba eskubidea urratu dute eta hala adierazi du behin eta berriz. Eta balorazioai buruz esan, 3 herrialdeetan eta lanzentro ezberdinetan egindala kontutan izanik, ezberdina izan dela jarraipena, baina orokorrian pozik gaudela eta zehaztuko genituzkela batez ere Gurutzeta eta Donostiko kasuak. Yolanda Díaz, Espainiako presidente ordea aspalditik ari da bere bidea egiten eta azaldu du etorkizunean zein norabidea hartu nahi duen Espainiako lehen emakumezko presidentea izan nahi du. Humildemente, creo que puedo ser útil a nuestro país. Hoy, humildemente, voy a dar un paso adelante. Hoy quiero ser la primera presidenta de nuestro país. Quiero ser la primera presidenta de España. Si vosotros lo queréis, lo vamos a conseguir. Quiero ser la primera presidenta del país porque es el tiempo de las mujeres, porque las mujeres queremos ser las protagonistas de la historia. Hoy quiero ser la primera presidenta del país porque la España de las mujeres es imparable, porque no hay marcha atrás, porque el futuro es hoy, se llama sumar y lo vamos a conseguir. Por tanto, sí, con esta energía a favor, quiero convertirme en la primera presidenta de nuestro país. Adelante, muchas gracias, eskerrik asko, muchas gracias. Adelante y a sumar. Eta iazko abenduan aurkeztu zuten Bagira egitasmoa Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzalearen herri topaketak antolatzeko. Mugimendu abertzalearen oinarriak eguneratzeko eta helburu eta etapa partekatuak kokatzeko asmoz egutegi zehatz bat plantan ezarri zuten, epe jakin batzuk ezarriz parte bakoitzerako. Lehen fasea, aste ondarreko aberri egunean bukatutzat emango dutena. Lehengo ABG eguna berezia izanen da, iparraldeko lehen ABG eguna egin baitzen dela 60 urte egi hontan ere itsasun, eta aurtengoak badu berezitasun hori, horrengatik eta ere Bagira prozesuaren baitan sartzen baita, nahi baitugu lortu abertzaletasuna, mugimendua eguneratzen, berrindartzen, eta hola kokapen horrekin abiatu nahi dugu aurtengo ABG eguna, ordean memento azkarrak izanen dira, manifa bat goizean, joanen dena atari ondora, ABG eguneko ahira, eta gero antik egunan izanen dira animazio, zikiro, eta gauean kontzertuak hori guzia kitorik. Ordean, espero dugu jendea etorriko dela, animatuko dela, ABG egun berezi honen bizitzeko. Eta kulturan jende ugari bertaratu zen larunbatean Barakaldoko Bekera Zeit Fest jaialdiaren 2. edizioaz gozatu asmoz. Hasieratik festa giroa izan zen nagusi, ateak ireki orduko Jaizkibel konpainiak txilibitu eta danborrez girotu baitzuen Bizkaiaren ingurua. Belaunaldiak eta aurrekoak borroka egin behar izan du pauso bakoitza emateko, eta oraindik ere ez dugu lortu gure herrian lasai eta modu parekidean desfilatzea, beraz jarraitzen dugu borroka horretan. Ongetorriak gurean gaur gaueko albistegira. Grebara deituta daude gaur Nafarroako irakaskuntza publikoan aritzen diren 10.000 langileak. Lab, Steilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek ikasturte honetan deitutako 2. mobilizazioa da. Orain arte ez dugu inola
dutelako ezer negoziatu, ez dira prest egon, baina gure iritzia da, oraindik garaiz gaudela, plantillak osatu gabe daudela, eta behintzat hurrengo legegintzaldiko agenda politikoan egon nahi dugu. Gastos militares para escuelas y hospitales! Eskatzen duguna da ratio jaitsiera lineala, eskatzen dugu ere erosalmenta berreskuratzea, eskatzen dugu interinitatea 8% errealera jaistea, eta gainkarga edo jaistea, irakasleok dugun gainkarga jaistea. Gipuzkoako metalgintzako langileek akordiorik gabe jarraitzen dute. LAB, ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek hitzarmena berritzeko 5. bilera izan dute adegi patronalarekin. Bertan, patronalak soldaten inguruko proposamen berri bat ekarri du, zeinen bitartez KPI-a ez dan bermatzen. Gainera, bajak osagarritzeko formula bat ekarri du, initineri bajak kanpoan utzita. Eta honekin batera, lizentzien eguneratze bat proposatzen du, baina soilik arautze legal berrira egokitzeko. Guretzako gaur mai gainean duguna ez da inundik inora nahikoa, ez du langileon beharrei erantzuten eta horren aurrean soilik mobilizazioa eta batasun sindikala dugu tresna. Beraz, aurrera eta segi borrokan. ELAko ordezkariek igande honetan Bilbon egindako batzarrean Bizkaiko merkataritzaren greba atzeratzea erabaki dute. Astelehen honetan hasi eta apirilaren 4 eta 5 jarraitzea baitzen asmoa eta epe bat irekitzea patronalak martxoaren 31an egindako proposamena aztertzeko. ELAk ohar batean gogorarazi duenez, patronalak proposamen ekonomiko bakarrik egin du, beste gai sozial batzuetan aurrera egin aurretik. 2023rako soldata 11% eguneratuko litzateke eta 2024rako 4% igoera. Andosillako industria pabilioi bateko teilatuan lanean zebilen langile bat hil eginda gaur erori ostean. Nafarroako larrialdi zerbitzuak, medikuak, polizia eta suhiltzaileak istripuaren lekura bertaratu dira, baina ezin izan dute langilearen bizitza salbatu. Oraindik ez dituzte istripuaren zergatiak argitu eta foruzaingoak ikerketa martxan jarri du kasua argitzeko. Publificación tanto de las mutuas como de los servicios de prevención. Bizkaiak bere 12. kongresua egin du igande honetan derion eta bertan erabaki du Hego Euskal Herriko instituzioei eskatzea elikagai sintetikoen ekoizpen eta salmenta debekatzeko bidea abian jar dezatela. Sindikatuaren ustez, merkatuak jasangarri eta etiko moduan aurkezten duen elikadura sintetikoa nekazaritza industrialaren bilakaeraren ondorioa besterik ez da. Guk hasiera batetik argi eduki gendun, mantendu gure gendula proiektu familiarra edo behintzat gure eskuetan aurrera eroateko proiektu bat. Orduan, erabaki gendun, produzio txikia egingo dugu, guk kontrolatuko dugu prozesu guztia, maaztitik bodegara eta bodegatik bezeroaren gana, eta orduan, rentabilidadea bere lortzeko proiektu ona. Eta hori erabaki gendun oindala 20 urte, eta horretan jarraitzen dugu. Beste erronka bat izango litzateke urteak aurrera doazela eta zer gertatuko dan aktibidade honegaz, guk suertea daukagu eta semea bere badago lanean neugaz. Orduan, pozik alde horretatik,
Gustura dabil, ni gusturago, horreolan gaztetasunaren laguntza bere badau. Nik uste dut, lehendik ikasi dugun hori, apurtxu bat moldatzen joan, eta aurrera begira jarri bar garela. Nik oso argi daukat txikitasunetik etorriko dala etorkizunarako bidea. Gaur egun bizi garen gizartia ez da lengoa, eta gaur egun gaztiek eta edonor sektorera hurbiltzen anak baserritik kanpo bizitza bat edo zaintza lanak direla, isialdi dela, dana dalakoa bai konziliatu alizateko edo biak ustartu alizateko modu bat gurean adibidez da talde lana, ezta? Talde moduan egiten dugu lan, 10 pertsonek, eta holan antolatu aldoguz pixka bat ordutegiak, eta bakoitzan behar izanari erantzun. Eta beste alde batetik, azkenengo urteetan ikusten ari garen klima aldaketaren inguruan, baserritarrok ere zailtasunak dauzkagula, bai lehen gaiak eskuratzeko aldetik, igez adibidez belarra oso urria izan zen, oso gitxi eukien duzen, bolaka zailtasunek, eta guk argi daukagu gure modeloan, modu agroekologikoan, pixka bat animaliak, lurra, pertsonak, eta gero gure produktuekin herritarrak elikatuz, uste dugula gizarte iraunkorrago bat lortu dezakegula. Eta Ipar Euskal Herrian haserre mezua zabaldu dute milaka herritarrek Baionan eta abisua eman dute. 2024ko urtarrilaren 1 aurrera ez dute bigarren etxebizitza berri gehiago onartuko Ipar Euskal Herrian. Etxebizitza eskubidearen aldeko manifestazioa egin zuten larunbat arratsaldean 40tik gora eragile biltzen dituen herrian bizi plataformak deituta. Eskubide bat da, eta hori bermatu behar dela, eta hortarako araudiak finkatu behar dira, eta gaur egun dagoen espekulazio gehiagikeri horri penaldi baten amertzaioa. Eta horrekin lotuta hilabete hasieran iritsi zitzaigun Donostiatik albistea, hotel berriak eta erabilera turistikoko etxebizitzak irekitzeko baimenak bertan behera utziko ditu Donostiako udalak. Gaur egun 162 hotel eta 1280 pisu turistiko daude Donostian, 2022 amaierako datuen arabera. Azken 5 urteetan laurden bat egin du gora hotel kopuruak, eta gehiago etortzekoak dira. Zenbaketa horretan ez baitira sartzen orain eraikitzen ari diren eta baimena duten beste 7 hotel. Donostiako saturazioa medio eta erdiguneko herritarren kexari erantzunez, udalak erabaki du Donostian hotel eta apartamentu turistikoen lizentzien suspensioa. Urtebetez bertan behera utziko dute lizentziak emateko prozedura. Eskaintza turistikoari muga jarriko dio Donostiako udalak. Bisitari gehien ibiltzen diren auzoetan bizi diren herritarrek aspalditik eskatzen zuten neurria da. Herritarrek gustora hartu dute. Baina debeku horretan sakonduz gero baimena ez daukatuko Donostiako auzo guztietan. Udalak iragarritakoaren arabera, Antigua Ondarreta, Tegorreta Udia, Erdialdea, Gros, Ibaeta auzoetan suspensio totala ematea, hau da lizentzia berririk ez ematea. Baina aipatu ez dituzten auzoetan Intxaurrondon edota Egian esaterako aukera egon liteke, baina baldintza batekin, zerbitzuetako lursaietan bakarrik eraiki ahalko dira. Hau da, bizileku diren lursaietan ez da ez hotel ez ostaturik eraikiko, eta pisu turistikoei dagokienez lizentziaren debekua lizentzia ez emateko erabakia orokorra da hiri osoan, urtebetez ez da berririk eraikiko. Oraingoz urtebete iraungo du neurriak, baina alkateak esan du ez duela baztertzen beste urtebete luzatzen neurri hori, eta epe hori baliatuko dute hiri antolaketa araudi aldatzeko. Lan horietan gaude, abiatu gera lan horietan,
eta aldaketa horren hasierako onarpenarekin beste urtebetez ere luzatu dezakegu suspensio hori. Baliteke antolaketa berrian jasotzea eskaintza gainezka dauden auzuen sailkapen berri bat. Halaber, udalak hartu berri duen neurri honek ez du eraginek izango kanpin, nekazaritza, turismo eta landetxetan. Hain zuzen ere lurzoru ez urbanizagarrian jar daitezken horietan. Pasaiako sarraskiari helduko diogu. Orain izan ere senideak Jaurlaritzarekin bildu ziren Pasaiako badiako gertakariei buruzko txostenaren inguruan gertatu zenaz hitz egiteko. Bien bitartean, pasaden astean, hilketekin zerikusia duten poliziak identifikatzeko saioak hasi zituzten. 100%ean inor identifikatu ez bazuten ere, oraindik 2 polizia falta dira identifikatzeko, eta afera honen erdian senideekin egoteko aukera izan du Hamaika Telebistak. 39 urte igaro dira Pasai Donibanen komando autonomo antikapitalisten 4 kide poliziak hil zituenetik. Pedro Mari Sarpelitxo, Rafael Dalas Txapas, Dionisio Izpurukurro eta Jose Mari Zurapelu balaz josi zituzten gau ilun hartan, guztira 113 balazulo. Oraindik gertatutakoa argitzeke eta aitortzeke dago, baina horretarako bidean ari dira lanean senide eta lagunak. Martxoaren 28an Pasaiako sarraskiarekin zerikusia duten poliziak identifikatzeko saioei ekin zieten, Donostiako epaitegietan. Merino eta Rosa aurkeztu ziren, naiz eta Rosak ez zituen ikusi, ez zituen bere garaien ikusi, baina ere deituta zeon da bileka saldu ziren. Ordu betera Joseba Merino sarrasketik bizirik irten lekuko bakarra irten zen epaitegitik. Esan zuen, 7 polizioitatiken 3 bakarrik etorri ziela, bat hilda zegoela, beste bati ez dakit, birei bentzea papelak zenbakileek eta nonbait arazon bat eukizebela zenbakileekin data eta aurkeztek etzebela izen, eta 7garrena ez dakit, ze arazo izen zan. Behintzat, 3 horietatiken, Merinok ez zuen lortu identifikatzeiken, zaila da. Enbeste urteetak gero identifikatzea. Gelditu die berriro hurrengo deialdi bat ingo bela, baita, beste 2 polizi horiek, etzien etorri horiek azaltzeko baita, eta berriro ingozako kareo bat, eta, hortiken aurrea, abokatukin ondiken ez geha geuzu zeninean, egongo inela, familiak, eta, aurrea behire, zen olako pausuk eman berritugun ikusteko. Geuk egile ezan ez gendun, espero, ez da, bestelako gauzeik zaila izango zala, bakitun. Horren arire ezan pixket polizia bera dela arazoa. Hau da, poliziai eskatze zaio ikertzeko, eta poliziak behoiek izan zian itzale ez. Orduan, polizia hori izkutatzen saiatzen nahi da. Orduan, hortiken eta 40 urteko perspektiba honekin, egia esan ez da kaula esperantza hondi, baina zirrikitoa irikita daun bitartin, beti egongo da alegin egiteko modua. 2020an egindako txosten jaso berri dute Pasaiako sarraskian tiroz hil zituzten 4 biktimen senideek. Txosten hori baina 3 urteren ondoren jaso dute. Baina gaiztua izan behar da, jakin gu 40 urtetan olako baldintzatan egon gehala, hainbeste sufritu, hainbeste desgazte eukita, karameloa hauko zapian zartu ziguten eta gero kendu. Osea, gaiztoa izan behar da hori iteko, nola jolastu duten gurekin. Eta guri ez egertaudan, 3 urtin ez emateko guri, eta ez jakitun izeteko gu txostorren horrorna, hori nahi dugu gaur egun ipusket hori argitu ez, eta behaiek zan dezatela. Ze gertatu dan? Nork izkutatu du, esango aldi gute. Pasaian gure zenideak nork eraltzituen, segunez ez digute esango. Jakingo aldeu Jaurlaritzan nork erabakizun kajoi baten sartzea, ez dakigu. Eta gero gainea guz eskatzea behaien partetiken, ze jarrea duten laguntzen azteko, ez? Benetan laguntzen azteko. Oinarte eukizte hori. Frankismoaren biktimak omendu dituzte Azazetako sarraskiaren 86. urtemugan. EH Bildu, Podemos ahal dugu, Ezker Anitza IU eta Berdeak Eku alderdiek Azazetako mendatean fusilatu zituzten 16 preso politikoak omendu dituzte. 4 alderdietako ordezkari eta jarraitzaileak Gasteizko Santa Barbara plazan bildu dira. Gari osaia nahara. Hola Euskadi.
Hachazo invisible y homicida. Un empujón brutal te ha derribado. Jaime Ponta Amorós. José Domingo Elorza San Vicente. Jesús Estrada Ábalos. Prisco Hernández Arézola. Manuel Hernández Ibáñez de Garayo. Teodoro González de Zárate Sáez. Mila 1936ko uztailaren 18an bildu ziren azkeneko aldiz Anastasini zirkuko 50 kideak. Zenbait ikerketari esker jakin da talde horretako gutxienez 14 kide Larragan hil zituztela. Lodosako herritarren testigantzak izan dira ikerketa guztiaren oinarria, horregatik omenaldia egin zieten larunbatean Larragako Memoriaren parkean. Eso me llevó en su día a buscar a mis familiares y participar en la exhumación de la fosa de la Caballera en Mendavia. Pues a partir de ahora yo pienso que habría que decir siempre que son más de 3.700. Mi padre, su hermano... Mila 1982an Rosa eta Arantza Mezaga Mendizabalek bizia galdu zuten autoistripu batean Madrildik Donostiara zetozen bueltan anaia Koldoren epaiketatik. Horrela gogoratu zituzten larun batean etxerateko ordezkariek Euskal presoen aurkako urruntze politikaren lehen biktimak Donostiako Miramar jauregian egin zen ekitaldi batean. Duela lau urte, indarkeria adierazpen ezberdinen biktima guztienganako errespetu eta empatia adierazpen bat egin zuen jende aurrean. Senidek ordea, ahanztura baino ez dute ezagutu. Beraz, biktimen aitortza eta erreparazioari begirako urratz eraginkorrak ematea espero dute. Biktima guztien aitortza eta erreparaziorako urratzak. 16 pertsona horienak eta berorien senideak barne direla. Horik ez dago, oraindik falta dela haien aitortza ahalbidetuko duen lege esparru bat. Eta Agirre lehendakaria Zenter ikerketa politiko eta sozialerako zentroak 10 urte bete ditu, eta hori ospatzeko zenbait ekitaldi eta mahai inguru antolatu ditu. Ekitaldiari eta zentroari buruz sakonago hitz egiteko Itziar Moreno Agirre lehendakaria Zenterreko zuzendarikidea daukagu pantailaren bestaldean. Gabon Itziar. Gabon Miriam. 10 urte bete dituzue, nolako balantzea egiten duzue zentrotik?
Bueno, azken hamarkada hau nahiko intentsua izan da. Laburtzearren ez dakit, esango nuke euskal ereduaren existentzia zientifikoki frogatu egin dugula. Tesi doktoralak aurkeztu ditugu horren inguruan. Eta gero, ikerketa eta ikaskuntza guzti hauek eskuartze espazio batera eraman izan ditugu. 15 herrialde baino gehiagotan partekatu dugu esperientzia hau, eta guzti horrekin eraldaketa prozesuak eraikitzen ikasi dugu, edo ikasten jarraitu dugu. Eta hori lurralde bakoitzeko realitate sozial eta kulturaletik abiatuta da, dimentsio kulturala prozesu bakoitzera gehituz. Hori esango nuke gure balantza izan dela. Giza garapen iraunkorreko euskal ereduaren inguruko eztabaida garrantzitsua da zuentzat, hori ere lantzen duzue zentroan nolabait, nola definituko zenuke kontzeptu hori? Giza garapen iraunkorraren kontzeptu egia zen ez da gurea. Giza garapenaren indizean Nazio Batuen garapenerako programak sortutako neurketa bat da. Gizarte adierazle estatistikoa da. Guretzako, nik esango nuke giza garapen iraunkorraren adierazle nagusia agenda desberdinen kombinazioa dela. Garapen sozialerena, ingurumenekoa eta agenda ekonomikoa. Ez dago bata bestea gabe. Eta giza garapen iraunkorraren euskal ereduaz ari garenean gainera, nik esango nuke balio sistema eta komunitateen narratibak kontutan hartzen ditugula, garapen horren oinarri gisa. Hemen eta baita ere nazioartean hainbat proiektu eramaten dituzue aurrera, zeintzuk dira horrela laburki esatearren? Ez da erraza laburtzea, ez da, gure ibilbidearen hasieran ere izan genituen proiektuak kontutan hartu beharko genituzke. Hego Afrikan, Galesen, Ipar Irlandan, Kroazian, gero OIT-erentzako, Organización Internacional de Trabajoentzako, guren lehenengo berrikuntza laborategiak diseinatu egin genituen, hor gure lanaren hasieran, La Caixa Fundazioko nazioarteko programarekin ere lan egin dugu. Eta gero lan horri esker Nazio Batuen interesa piztu egin genuen. Nazio Batuetako berrikuntza talde globalaren eskutik, 10 urte hauetan hainbat herrialdetan lan egin dugu. Esate baterako Paraguain, Uruguain, Somalian, Mozambiken, Jordanian, Europako ekialdean, Laosen, Bangladesen, Tailandian, Pakistanen, Indonesian, herrialde askoetan, ezta. Gero, maila akademikoan ere akordioak izan ditugu Kolumbiako Unibertsitatearekin, New Yorken, Montrealgo Makileko Unibertsitatearekin eta London School of Economicsekin. Eta, nik esango nuke igual balantzea itarren berrikuntza sozialean erreferentzia diren zentroarekin lan egin izan dugula. Adibidez, Danish Design Center edo The Young Foundationekin. Eta etxean ere, hezkuntza sailarekin lankidetza, mantentzen dugun lankidetza estrategikoaz gain, gobernantza kolaboratiborako prozesuetan lan egiten dugu. Batez ere Gipuzkoan, Foru Aldundiarekin etorkizuna eraikiz programan, eta Debagoien eskualdean ere lan egiten ari gara. Oro har, laburbilduta hau izango litzateke gure lana. Ikusten dugu, etxean eta nazioartean proiektu asko dituzuela eskuartean, nola irudikatzen duzu orduan etorkizuna? Uste genuen gure lana, Agirre lehendakaria zentralen lana, lurralde eraldaketarako prozesu mota zehatzetan, espezializatzen ari zela. Gastronomian, energian, giza garapen iraunkorrenan, baina azken 2 urtetan batez ere nik uste dut ikusi dugula zaintzaren eremuan eta eremu soziosanitarioaren arloetan ikuspegi honetan lan egiteko beharra somatu egin dugula, ezta? Batez ere plena inklusionekin, Oxfamekin, beste eremuetan ere zabaltzen ari garela gure lana. Eta azkenik nik uste dut eremu digitalera eramaten ari garela gure lana. Ka izeneko berrikuntza sozialerako tresna bat lantzen ari gara,
Eta nik uste dut hori gaur egun gure lanaren zatirik handiena presentzialki egiten ari dela eta modu analogiko batean, baina etorkizunean guzti hori arlo digitalera edo esparru digitalera eramango dugula, ezta? Hori beti ere lurralde bakoitzeko pertzepzio sozialak denbora errealean ulertuz. Eta igual amaitzeko erronken aldetik, gure funtsesko erronketako bat da diskurtso orekatu bat eraikitzea ALZ-tik. Gure euskal esperientziaren elementu positiboak baloratzea, baina beti ikuspegi autokritiko batetik, berrikustea guzti hori. Eta horren gainean, beti izaten dugun moduan euskal gizartearen hurrengo eraldaketa bultzatzea da gure etorkizuneko lanaren ardatz nagusiena. Baitziar, gertutik jarraituko dugu orduan egiten dituzuen proiektu guztiak, zorionak 10 urte hoiengatik eta laster arte. Mila esker. Eta azpiegiturei helduta berriz, abiadura handiko trenak neolito garaiko herriska baten milaka urteko hondakinak lurperatuko ditu berriro, baita Astorga eta Bordele lotzen zituen galtzada erromatarraren zati bat ere. HTaren obretako induzketa lanetan kark arkeologia taldeak 2 aurkikuntza egin ditu Tresbonde eta Jundiz artean. Alde batetik Araban ezaguna zen erromatar biderik handienetako zati bat aurkitu du. Galtzadak Astorga eta Bordele lotzen zituen bere garaian, eta Arabatik igarotzen zen. Bide hori argitara ateratzea espero zen, baina espero ez zuten beste aurkikuntza bat egin du taldeak. Kontserbazio egoera onak eta aurkitutako konponketa elementu batzuek noiz eraiki zen eta noiz arte izan zen datatzeko aukera eman dute. Bestetik, galtzada zatiarekin batera, Kristo aurretik 3000 urteko herriska bat aurkitu du. Hau da, erromatarrak iritzi baino lehenagokoa, neolito garaikoa. Herritarrek aurkikuntzak ikusteko aukera izateko asteburu honetan ate irekien jardunaldiak antolatuko dituzte, larunbatean eta igandean. Ondoren, HTaren obrek 2 aurkikuntza horiek lurperatuko dituzte. Hori dela eta EH Bilduk Arabako batzar nagusietan informazioa eskatu du. Bere aldetik, HTaren obrak berehala gelditzea eskatu du Araba Bizirik plataformak ondare historikoa babesteko. Joan den astean, aurkikuntza arkeologiko garrantzitsu bat atera zen argitara, HTaren obretan zehazki, Astorga eta Bordele lotzen zituen iter 34. erromatarrar galtzadaren zati bat eta Kristo aurreko 3000 urteko herriska neolitiko bat. Ikus dezagun. Eta 2035 aurrera elektrikoak ez diren autoak saltzea debekatuko dute. Aldaketa handia izango da gizartean, gaur egungo kotxe gehienak gasolina eta diesel autoak direlako. Kalera atera gara herritarren iritzia ezagutzeko. Gasteiztik normalean bizikletan, edo bestela transporte publikoan ere, garraio publikoan mugitzen naiz, baina gehien gustatzen zaidana bizikletan mugitzea da. Ni normalean kotxean, nik hibrido entxufable daukat, eta herritikan ibiltzeko gehien bat elektriko den motorra erabiltzen dut, eta bestela gasolina askoa. Egia da infrastruktura handikan hobetzeko dagoela, baina aldudanean beti oinez, baina ni mendian bizena izenez, kotxearen beharra daukat. Niritik, depende. Normalian autoarekin, baina bestela ibiltzen. Vitoria hiri txikia da, eta azkenean
ibiltzen leku guztiatara iritzen zara, orduan ez daukat arazorik. Batzuetan patinetakin, beste batzuetan bizikletakin, eta oinez. Gazteiztiz kotxez mugitzen naiz, lan egitera kotxez joaten naiz, eta batzuetan bizikletaz. Normalean Gasteizen edo kotxez ibilbidea luzea bada edo bestela bizikletaz. Egia esan da, oraindik ez daukat kotxerik, orduan ez nago gai horietan oso murgilduta, baina esan dezaket agian denetarik egon behar duela, eta egia da kotxe elektrikoen erabilera kutsadura murriztuko duela, baina uste dut ere jarraitzen dutela izaten edo egoten gauza asko kutsatzen dutenak ere, eta agian gauza gehiago daudela jokuan, ez? Alternatiba ona. Egia da gaur egun kotxe gehienak gasolina eta diesela diala, baina, inbertsio asko egiten nahi dira bai enpresak, Volkswagen, Audi eta kotxe guztiak, markak ere diru asko inbertitzen nahi dira, orduan pentsatzen dugu futuro baten, gertuko futuro baten, mobilidade sostenible bat edo ekologiko bateago baten biziko gehala. Egia da, hirietako zikinkeri asko, gas eta gasolinak sortutako kutsaketa diala, zertan laguntzen balin badu kotxe elektrikoak izaten, ondo. Nire ustez, ipintzen duten eskusa edo da kontaminazioa eta hori guztia, eta azkenean nire ustez bateriak eta bateriaren fabrikazioa eta hori guztia nire ustez askoz gehiago kontaminatzen du gaurko autoak baino. Orduan, uste du dela nola aintzako sistema bat, guri diru gehiago ordaintzeko, ordaintzen dugu impostuak, gasolina eta dana, eta niretzat da arazo bat. Ni jartzen naiz pentsatzen, eta orain dakazu gasolindegia, gasolina botatzeko, baina azkenean bateria bat amaitzen denean, ze joaten zara gasolindegira, eta nola aldatzen duzu, ze ematen duzu zure bateria eta beste bat eman dizute. Azkenean bidai luzeak egiteko ez dut ikusten, eta esan dudan lehen, kontaminazio aldetik askoz kontaminagarriak dira. Bateria eta baterien fabrikazioa autoak baino. Orduan, gaizki. Nire uste ez berdin zai pizkat. Azkenean konpontzen ari diren gauzak, azkenean nire ustez ez dira konponketa ona esateko. Azkenean zer egingo dute orain arte egon diren kotxekin eta hori. Eta nire uste ez dauka ni pie ni kabeza, baina azkenean beraiek uste duten gauzak egingo dute, eta ikusiko da, zer egingo duten. Niri neurri hori ez zait bat ere gustatzen, ze ez dakiz zer egingo duten auto zaharrekin, orduan zait gustatzen. Apur bat gaizki iruditzen zait, baina nik uste dut egin nahi badute, denbora dutela plan bat egiteko, eta nire lagunak esaten zuen bezala, kotxe zahar guzti horiek, zeo zer egin behar da haiekin, eta gero orain kotxea erosi duen jendearekin, baita ez dakit ze laguntzak edo planen bat, baina algo egin behar da eta ondo pentsatu. Eta kulturarlora salto jende ugari bertaratu zen larun batean Barakaldoko Bekera Zeitfest jaialdiaren 2. edizioaz gozatu asmoz. Peio Reparaz musikaria da Zeitfesteko antolatzaile taldeko kideetariko bat ere, eta larun batean nabarmendu zuenez aurrera pauso handia eman dute aurtengo edizioarekin. 2. urtezia jarraizen festivala hitzen duzuela, zelan doie? Pozik gaudez, ze nik uste dut ondo doala asuntua. Nik uste ez gara, enpresa bat ohitua dagoena jaialdi handiak egitera, baizik eta lantalde txiki bat gara, eta hau nahiko movida totxoa den horretan, beti ere ez beldurrez, baina bai errespetuz etortzen gara ona, ez? Uste dugu, nahiko ondo ari dela gauza aurrera, jendez bete da hasieratik eta alde hortatik oso pozik gaude. Orduan, ikasten, baina nik uste dut aurrera pausu potente bat eman dugula horretan. Pentsetan zenuen espektatiba gainditu ditu?
inongo zalantzari gabe, esan nahi dut, nik burua nuen pixka bat bi mundutan, ez? Bat, jaialdian, eta beste bat, zetaken kontzertuan, ez? Orain ja perspektiba gehiagorekin ikusten dut, ez? Nik nuen burua pixka bat zetaken kontzertuan enfokatuta, eta horren ondoren ja beste movida bat hasiko zela, eta orain bigarren movida horretan nago. Orduan, egia da, behar dudala pixka bat kanpoko bizta, agian hemendik hilabetera beste erabatera ikusten dut asuntua, baina egia zen ikaragarri pozinago, nuen tentsio eta antsietate guzti hori, ja aflokatzen joan da. Eta amaierako edo egunin bertako sorpresarik edo badeko zue? Jaialdian zehar, orotariko sorpresak egon dira, horietako asko pasat dira, Jaizkibel egon da gaur, Elektropotxetxe izan da hor, Dragen showak ikaragarriak izan dira, Hukaien parte hartzeak, horiek badut oraindik sorpresaren bat gorde, eta nik uste dut alde horretik bereziari dela izaten jaialdi hau, eta gogoz horiek denak bizitzeko lehen pertsonan ja. Eta datorren urterako zer errepikatzeko asmoz? Nik uste dut badagoela green bat lantaldean hobetzen jarraitzeko eta proposamenak egiten eta beste urte batean proposamen berri bat egiteko green hori badagoela, ez? Ikusiko dugu eta oraindik nik uste dut hau pasata eseri behar garela, ikusi baloratu behar dugula ze jaso den da zerrez eta pozik. Datorren urterako oso zer aurreratu alko zendun? Oso zer? Ez, jaialdia pasata eseri behar gara eta zer du behar dugu, orduan hasiko gara horrengo. Egia da zerbait idei bat edo beste etorri izan dela, baina momentuz ez dago ezer firme, ez dago zu lanketa fundamentuzkorik egin, beraz, errespetuz egin behar dugu hori ere, bai. Jaialdiaren inguruan hitz egiteko pantailaren bestaldean Julen Hernández Zeid Festeko komunikaziokidea daukagu. Gabon, Julen. Gabon, zer moduz. Larun batean Bekek eztanda egin zuen, zerrolako balorazioa egiten duzue? Egia esan oso ona. Peiok elkarrezketa horretan azaltzen dugu ez garela enpresa erraldoi bat, edo ez garela honetan ondienak edo berenak, baina bintzat hemengoak era, izugarrizko gogoa jarri diogu, aurreko urtean gertatutakoaz ikasi genuen egon ginen jendearen iruzkinak irakurtzen eta hori hobetzeko asmoz ere lan asko egin dugu. Eta nik uste oso ondo atera dela. Jendeak oso ondo pasatu du, kriston festa izan da, eta sare sozialetan irakurtzen ari geraen komentario guztiak oso onak dira. Eta egia esan lan taldean pozik gaude. Jaizkibel konpainiak ere, ez da, hasiera eman zion jaialdiari, hori ere suposatzen dut berezia izango zela zuentzat. Berezia baino askoz gehiago esango nuke. Ni haiekin nintzen, sare sozialetako talde guztia bertan ginen, kazetariak ere, eta hori grabatzen gunden bitartean jendea oso unkitua zegoen, eta nik uste norbaiti malkoren bat ere erorizitzaiola. Jaizkibelekin oso konexio polita daukagu, asko apreziatzen dugu haiek egiten duten lana, izugarri apreziatzen dugu haiek azken 25 urte hauetan egin duten lana, haien filosofiarekin bat gatoz, eta uste genuen modu honetan egin nahi geniela haiei omenaldia, hau da, oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun 2023ko Zeid Fest haiek irikitzea eta haiek izatea atea hauek irikiko zituzten pertsonak. Esan duzu, ez da, dagoeneko Julen kontzertua asko egon ziren, ekitaldi bereziak, giro paregabea ere, zer nabarmenduko zenuke? Nik uste ambientea, ze jende sanoa dagoen gurean, ze errespetuzkoarekin tratatu zen dena, ze ondo portatu zen, guk egia da, horrelako gauzetan beti izaten da nola baiteko beldurra, ez? Hainbeste milaka pertsona jutatzen dituzunan lekuren batean, ea zer gertatuko dan, ea norbait haserre aterako den, bazpare, izaten da behar duzulako puntu murea, orten ere puntu moreaz izateaz aparte, LGBTQ+, gai horren adituak ziren pertsonekin ere bagenituen, eta ez da ezer txarri gertatu. Dena oso ondo junda, jendea oso jator, oso ondo portatu zen mundu guztia, eta esan horrekin oso pozik gaude. Behin aurtengo jaialdian maituta, Julen, suposatzen dut hurrengo urterako hasiko zaretela da prestaketekin, egongo alda, 3. edizio bat? Nik uste hemen gelditzen izela Peiuk esan duen erantzunarekin eta gehiago zien dutela esan gogoa eta grina badago, ideiak badaude, lantaldea lanean hasteko gogo pilatekin dago, baina oraindik ezin da ezer konfirmatu. Zuen pausuak gertutik jarraituko ditugu, Julen, mila esker gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei.
Eta aurrera jarraituko dugu Zeit Festivalarekin, izan ere, Euskal Herri osotik milaka lagun gerturatu ziren larun batean festara, eta horietako batzuekin izan ginen euren asmoengatik galdezka ikusi. Zeit Fest jaialdian gaude, festa erraldoia, herrikoia eta denona eta denontzat. Milaka lagun gerturatu dina ona Zeit Festera, eta jendearen ilusioa eta gogoa nabaria da. 20 artista baino gehiago igo dira oholtza gainera, eta horrez gain ikuskizunak, kontzertuak, food truckak eta azokak ere egon dira hemen Zeit Fest jaialdian. Eta horregatik Hamaika Telebista hemen da, jaialdi honetan, eta hau da jaso duguna. Bueno, neskak, inondik izatozi, Bueno, ni Portugaletetik. Ni Barakaldo. Ni Algortatik. Mungiatik. Sopelatik. Algortatik. Iruñetik. Burlatatik. Bilbotarra naiz. Ni Semeindik, Markine Semein. Bilbotik. Bai, Errekaldetik, bai. Bai, Errekaldetik. Ze asmo gaurko? Bueno, pues ondo pasatzea, ez? Ni irakaslea naiz, gaur da nire lehenengo eguna oporretan, eta ondo pasatzea hori da asmo bakarra. Bueno, ondo pasatzera eta eguna pasatzera, men. Gaurko disfrutatu. Hori da. Eta kontzertu guztietara joan. Guztiko du nola dagoen ambientea eta holan, eta ea. Hori da, amaiera arte geratu berez, eta hori. Lagunekin gozatu baitere, kuadriagoekin. Hori garrantzitsuena. Ondo pasatzea, eta musikaz disfrutatzea. Bai. Edan, gero bazkaldu pixkat, kontzertuak entzun, eta igual gero Bilbotik barna festa egin, igual bai. Zeit Fest festa oso polita da, eta artistak bereziak dira, justo orain, Samantha Hudson, igual munduko berena izan zen, Zetak antolakuntza ona egin du, eta jaia eta ospatzera eta bizitza. Goizetik etorri gara, Zetak ikusi dugu, Samantha ikusi dugu, ja gora kagabiz, posik, disfrutetan, kriston girue dau, eta gabera arte, amaitxu arte. Ondo pasatzea eta, bueno... Eta musikaz disfrutatzea hori bai. Ja ikusi ditugu guztiak, eta ni gogokena gozategi. Oin dela pilo bat ikusten zudalako. Zetak. Dantzatu duzue? Pizkat. Pizkat edo asko? Bueno. Orain gozategi, eta egon gara Samantha Hudson ikusten, eta tirritz eta porrotz. Ere bai. Hasikeran gozategi gaitik eta kerobia gaitik etorri gara, ez? Zetakena bai, importantea esan mutzako. Bai, berandu sartu gara, baina, bueno, ez eta gero la moda eta esnebeltza bai. Nogen? Eta ni zeta gustatu zait. Eta baita esnebeltza. Bai, esnebeltza. Txikitatik egon gazerako esnebeltza entzuten eta hori. Baina orokorrean kontzertu danak. Hori danak, eta baita ere talde berriak ezagutzea eta abesti berriak baita ere entzutea. Samantha Hudson nik hori da, horretze bertan ikusi dugu eta super ondo. Osea, pasada bat da. Bai. Eskabidean. Burrositik dator eskabidean. Ezken nire, nazin onda elektronika asko gustatzen zait, adibidez, Zetak oso nahi izan zen. Bikate honek lotuta, zure sauria nirea da. Gauean Zahara, Rabe, elektronika, zua da, zua. Niretzat, Zetak edo la moda ere bai. Ni gozategi ikusteko irriketan nago, bai. Baina Samantha ikustera etorri gara, horretara etorri gara, da jazta. Osa, hemendik aurrera, topien. Berriro, errepikatzen. Asko gustatu zitzaigun eta azkenan erabaki genuen berriro etortzea eta hori. Artista berriak etorri dira eta hori. Aldaketak egon dira eta ondo. Oso ondo pasatu genuen, naiz eta, hilarak luzeak izan eta itxaroten egon, baina aurten errepikatu dugu. Kulturarloarekin jarraiki mugak ezabatzea izan dute hizpidea aurtengo Iparra Hegoa kulturastean. Seguran, Ipar eta Hego elkartuz jaia musika, kultura eta hamaika borroka uztartzen hasi zirenetik 26 urte dira. Urten ere, ospatu dute Iparra Hegoa eta aste osoan ekintza desberdinak izan dituzten arren, asteburuan ospatu dute jairik handiena.
gure arteko zubiei esker, mantentzen da herri garra, hainbat ohituraz manten diogu gure hizkuntza bakarra. Zoriontsu eta maiteki, dantzatuko detagoki gozo eta beroena. Leioak kultur eskaintza zabala izan du apirilean, antzerkiaz, dantzaz eta musikaz beteko da Bizkaiko herria eta nola ez zinemak eta erakusketek ere bere lekua izango dute. Leioak kultur eskaintza zabala izango du apirilean, antzerkiaz, dantzaz eta musikaz beteko da Bizkaiko herria eta nola ez zinemak eta erakusketak ere bere lekua izango dute. Arte eszenikoei dagokienez, Ertza Euskal Dantza taldea Leioan izango da apirilea hasi aurretik. Eta antzeslanez gozatzeko aukera egongo da urteko 4. hilabetean. Batetik, hilaren 21ean, Los Días de la Nieve izeneko antzerkia ikusteko aukera egongo da. Pasioa, poesia, sufrimendua, oroitzepenak, maitasuna, sekretuak eta gerra gaiak jorratzen ditu lanak. Bestetik, hilaren 28ean Kabia taldea izango da. Labinia antzeslanarekin, intriga, misterioa, maitasuna, gerra estrategia eta natura ditu izpide istorioak. Eta musikak ere bere lekua izango du, izan ere Leioa Kantika koralak Istanbulera begira ikuskizuna eskainiko du apirilaren 22ean. Bestetik 24. narrazioen lehiaketa ospatuko da, eta aurten umetako oroitzapenak jarri dituzte erdugunean, ni gaztean nintzenean izenburupean. Eta Oma, Lau Ibarrola eta Pasaia bat erakusketa ikusgarri dago. Gainera, maiatzaren 7 arte bisitatzeko aukera egongo da erakusketa gela. Edo nola ere, ikuskizun eta ekitaldi gehiago eta informazio zabalagoa kulturleioa.eus atarian dago eskuragarri. Eta kiroletan, distirari gabe erregulartasunak eman dizkie Elordi Zabaletari merezitako txapelak. Aspeko bikotea hasieratik nagusitu da, gabezia asko erakutsi dituzten Laso Imazen aurka eta merezita gaiendu da akats asko eta joko handirik gabeko finalean. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan TRBren Baztan abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Bihar arte.